Zinemaldiaren egalpetik kanpo askoz ere isilago pasatu den beste sari bat ere izan da ordea. Ulialde elkarteak lehen aldiz eman duena. Ramon Labayen zinema saria. Zendu berri den kulturgizonaren gorazarretan antolatua. Eta lehen edizio honetan aspalditik ezagutzen dugun aktore bat saritu dute. Martxelo Rubio. Eta Miramongo estudioetan dugu donostiar aktorea. Martxelo Rubio, arratsaldeon dizula. Kaixo, Xabier, arratsaldeon. Ondo algara. Ez dakit entzuten diazun, baina nik ez zen entzuten. Ez alduzu entzuten, hori arazo ondi xamarra daba. Ez alduzu entzuten? A ber? Ea, hau konpontzen dugun. Jaun Andreok esaten nahi nintzaizuen Ramon Labayen saria, zinema saria, lehendabiziko aldiz eman duela Ulialde elkarteak, eta sari hori Martxelo Rubiori eman diotela lehendabiziko edizio honetan. Orain entzuteko moduan zara, ala, Martxelo? Bai. Orain bai. Arratsaldeon, Xabier. Bai, arratsaldeon eta zorionak lehendabizi. Eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko edizio honetan zure ibilbidea saritzea erabaki du Ulialde elkarteak, eta badakit honek ilusio berezia egin dizula. Bai, egia esan ditu zidatenean, ilusio handiz hartu nuen. Susto pixkatekin ere bai, Eta, azken finean nire ere burua nahi dukena. Gazte promesa bat bezala ikusten dut oraindik. Baina itxura denez ez da hala. Baina egia esan, ilusio handiz eta oso pozik hartu nuen. Nik uste benetako saria lana egitea dela, ez? Eta hortaz aparte, sari bat ematen baizute, asko zobeto, esan. Oraindik sasoi bete-betean ikusten zaitut, Martxelo, oraindik mutil gaztea zara, bizitza oso duzu aurretik, baina urte batzuk pasatu dira, esate baterako, ez dakit ura izan ote zen zure lehendabiziko filma, baina 27 ordu izeneko film ura eman zutenetik, han ikusi zintugunetik, urte batzuk pasatu dira. Bai, ura izan zen lehenengo pelikula, eta ura izan zen 86an, batzuk pasatu dira, 28 urte. 28 urte. Ibilbide luze eta oparoa izan duzu, are eta luze eta oparoagoa nahi zenukeena. Oraintxe bertan, ze proiektu daukazu esku artean? Momentu honetan, Goenkale nabil. Hasi gaia aurtengo denboraldia. Eta aldi berean, antzerki obra bat ensaiatzen ari naiz. Alfredo Sansolen antzerki obra bat. Koproduzioa bat da Tantaka eta Zentro Dramatiko Nazionalen artean. Eta, ni euskarazko bertsioan egongo naiz. Eta, hortaz aparte, Asier Altunaren pelikulan parte hartuko, baino paper txiki baten. Eta, momentu honetan bakia esan, lanik falta. Horixe galdetu behar nizun. Kulturaren alor guztietan jendea, nigarrez ez dut esango, baina behintzat triste xamar ikusten dugu, zuk lanik ez duzu falta, gauzak dauden bezala egon arren. Bakia esan bai, ez dut handia daukat. Ze hau, batzutan boladak izaten dira, eta adibidez ni krisi aurretik lan ratxa txarra pasatu nuen, ez? Eta krisi aldiz lanean pasatzen ari naiz, ez? Baina orokorrean gauza oso gaizki dago, eta ez dakit euneko zenbat aktore lanean dabiltzaten, ez? Baina nik esango nuke 25 bat lanean dabiltzaten, gainontzekoak paroan daude, ez? Bazeon esaldi bat, Fernando bezena, aktoreen estado naturala paroa da, eta tarteka lan egiten du, ez? Alaxe da, tamanez. Pentsa ezagun txarrena pasatu dugula eta hemendik aurrera hasiko garela argi pixka bat ikusten. Martxelo Rubio, zorionak berriz ere eman dizuten sari honegatik, eta eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Izan ongi? Plazer bat, mi esker. Beste bat.